Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta egunon Goiuri. Egunon, bai. Eta egunon Mai zuri ere. Egunon ekipazo. Zuek sinisten alduzue numerologian? Numerologian, 100%. Txistora. Nik ez dut asko sinisten, baina zeo zer omen dago, Zergatik? Galdetzen dezu, Inigo? Ez dakit gaurko datuak aztertu eta aurtengoa bisurtea dela kontuan hartuz, 323 egun igaro ditugu urtea hasi zenetik. Eta 33 falta dira bukatzeko. 333 eta 33, ez dakit, 3 gehiegi kasualitatea izango, ez da? Zer dio numerologiak? Badi, hiru lau, bosei zazpi zortzi, bederatzi hamar, hamaika hamapi, hamairu hamalau, hamabost hamasei, hamazazpi hemezortzi hemeretzi hogei. Badi, hiru lau, bosei zazpi zortzi, bederatzi hamar, hamaika hamapi. Begira zer aurkitu dudan hemendik, Goiuri? Bida, bai. Nik ere bai, numerologian 3 zenbakiak adierazpena, sormena eta komunikazioa esan nahi omen ditu. Ba hemen gaude 3 guzti horretarako prest. Zer gehiago diote zenbakiek? Zeinek, zenbaki bat aukeratu. Ikainaren bostekoa naiz. Bosta, baldago zerbait bostarekin. Noski, Enid Blyton. Egia, Enid Blyton zerbaitengatik oroitua balin bada, da aur literatura mundu mailan ezagunak diren bostak, The Famous Five, aur kuadrilla edo taldearen sortzailea delako. Eta gaur bezalako egun batez hil zen 1978an. Bueno, bostarekin jarraituz, Blyton munduko 5. autore ezagunena edo ospetsuena da. 3.300 itzulpen baino gehiago eta 400 milioi kopia baino gehiago saldu ditu delako. 600 liburu baino gehiago argitaratu zituen gainera. Tamalez, ospe hori ez dator bat egin zaizkion kritikekin. Gaizki ikusten baitute kritikari askok Blytonek behin eta berriz errepikatzea formula narratibo iguala. Bostak, ona bostekoa! Inigo, Mai, zuek 13ak zorte txarra dakarrela uste duten horietakoak zarete? Keba, 13ak askotan zorte oso dakar, begira Ed Harris bestela. Egia, Ed Harrisek Apollo 13 filmatu ostean bere ibilbidea arrakastatsua abiatu zuen. Edward Allen Harris, 1950ean jaio zen New Jerseyn. Bere lehen agerraldia 78an izan zen. Michael Douglas protagonista zuen koma thrillerrean. Eta bere lehen Oskarretarako izendapena jaso zuen Apollo 13rekin, Gene Kranz NASAko Apollo Mission Controleko zuzendariaren papera eginez. Ea Mai, zenbaki bat aukeratu. Tira, abuztuan jaio nintzenez, 8 aukeratzen dut. 8, badaukat nik hemen 8 zenbakiarekin asko maite duzun zerbait. Roberto Gómez Bolaños. Roberto Gómez Bolaños, ez dut izen hori duen inorra ezagutzen, Ta nire gustokoa dela diozu. Lagunduko dizut, Mai, agian ez duzu izen ez ezagutzen, baina Roberto Gómez Bolañosen ordez, Chespirito esaten badugu. ¡Guau, Chespirito! Noski, el chavo del 8, pip, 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 pip. Hori, 8, el chavo del 8. Amar urte dira Chespirito utzi gintuenetik. Roberto Gómez Bolaños Chespirito ez izenez mexikar aktore, idazle, gidoilari, musikagile, zuzendari eta telebista ekoizle izan zen besteak beste. El Chavo del 8 eta Chapulín Colorado pertsonaiak sortu eta antzestu zituen. Ze oroitzapena, Chespirito, Kiko, la Chilindrina, Don Ramón, Doña Florida, Barriga Jauna... Mila esker Goiuri. Nik ere badaukat zenbaki bat zuretzat. Beno, 2 ditut, bata eta 6. Edo hobe esan da,
batetik 6, 6 of 1. 6 of 1? Uste dut eleberri baten izenburua dela. Ia da, Rita Mae Brown. Hori aipatu nahi duzu, ezta? Bingo, Rita Mae Brown estatu batuari idazlea, gidoilaria, feminista eta aktivista, 1954ko azaroaren 28an alegian. Gaurko egunez jaio zen Hanoverren, Pensilvanian. Idazte emankorra da, misterio eta bere genero batzuetako eleberriengatik ezaguna. Horrez gain, gidolari gisa emisarirako izendatu dute. Bai, eta 1960ko hamarkadaren amaieran politikan jardun zuen. Estatu Batuetako eskubide zibilen aldeko mugimenduaren, gerranen aurkako mugimenduaren, LGBT askapenaren mugimenduaren eta mugimendu feministaren aktivista bihurtu zen. 1960ko hamarkadaren hasieran The Furies Collective egunkari feminista lesbikoaren sortzailetako bat izan zen. Heterosexualitatea zapalkuntza osoaren erroa dela zioen egunkaria. Que nahi dugu bizi, da feminista gara matxirulo bari, guazen dena plazara kamiseta bari, heteroa bazara etorrita ikasi, lesbiana, gorputzen txumituak. Haizue, zalantza bat sortu zait. Numerologian zatikik erabili daitezke? Zatikiak baiet esango nuke, baina nondi dator galdera hori? Maiek 2 terdi eta 33 erenarekin lotura dudalako. Ara, tatzu nola dakiz hori? Numerologia. A ber, ea klaratzen nahi zen, zein da 2 terdi eta 33 eta eren lotura hori? Bargi dago inigo, Leslie Nielsen! Leslie Nielsen, ez da zuen inoiz ikusi pistoia biluzia 2 eta erdi, beldurraren usaia, edo pistoia biluzia 33 eta eren bat azken ireina. Leslie Nielsen 2010ko gaurko egunez hil zen Floridan. Pistula biluzia edo Naked Gun film sailak Nielsen izan zuen protagonista. Kontuz, badator, Fran Derin tenientia! Nik uste dut, zenbaki magikoen artean magikoena 12 dela. 2 bider 6, 3 bider 4, 6 bider 2, 4 bider 3. Apostoluak, urteko hilabeteak, arrautzak kajan, orduak erloju batean. Eta kanpaikadak, Gabon zarreko 12 kanpaiotxak, gaur Ramon Gartziaren urte Aira! Zenbat kanpai entzungo zituen Ramonek bere bizitzosan. Uste tinitusa daukala izagoak. Nik osnarketa bate. Bai. 12 arrautza kajan. Baina ja, hasi naiz ikusten 10ko kajak. Eta horrek nire numerologia sena pixka deskuadratzen du. Zergatik 10, ze pasatzen da hor? Aizu, Bi arrautzaiek nor lapurtu ditu. Nork lapurtu ditu 2 arrautzaiek? Labankadan argituko dugu. Gizon batek seguro. Tira, aurkez dezagun gaurko gure gonbidatuen zerrenda Gabon zaharreko kanpaiak emango dituztela eta. Dilin Dalan. Bea Larrañaga klounaren bisita izango dugu arte eszenikorako proiektu berri bat aurkeztuko. Dilin Dalan, paiazokin jarraituz, Amagoia mugikari esker maite zaitut festan murgilduko gara. Dilin Dalan, Xabi Tolosarekin, hitz asko eta gutxi lan. Dilin Dalan. Eta arkakusiarekin ere hitz egingo dugu hausnarketak eta aldarrikapenak Iruñatik. Zenbakiak zuzen badira, asteko ordua dugu. Infinitua, siesta egiten ari den 8 bat da. Goitik ikusitako 8 batek 2 katilu ematen dut topa eginez. Egunon, kabalistak, azaroako 28 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin muturra oker daraman goiuri ezei zarandi egunon. Pentsa, plataforma honek zer pentsatzen duen, dantza egiten hasi eta bota egin nahuela. Baina hemen nago. Dantzaren erresistentzia. Mai Gorostiaga pozu egunon. Egunon, placer bat, entzuleok. Izketan ari zaizuen hau inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak,
870 du, amaitu da behingoz 870ko hamarkada amaite zinau. Kostata. Goizak 10:18 minutu, azaroak 28, gu 3, Laster 4, 2 ordu, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Uste dut azalpenik ez duela behar, gaur Benito Lertxundiren kantu ederren artean edozeinek balioko zukeen eta hauxe aukeratu dugun. Ederriko neskatxa maite. Agur esan du Benito Lertxundik, 60 urte eta gero, amaitu dela zuzenekoan oholtzetan aritzeko bide hori, eta alaxe kontatu du. Ez dakit, bera unkituta edo gainontzekoak unkituta, baina ez dakit ohartu garen, ez dugu berriro Benito oholtza gainean ikusiko. Neskatxa maite, ahoz kolorez, zaitut garlaztantzen. Baina zuzeneko diska ederra izango dute kalean, nolabait, Benitoren azken urteotako, azken txampa honetako, hainbeste heldutasun, elkarlan, musikariekin ulermen eta bide luzearen ostean musikan sortzen den hori guztia biltzen duen, zuzeneko disko bat utziko du, bere uste dugu azken legatu modura. Esan du boltzetatik agur esango duela, oraindik kanture mataterako te digun, hori nordaki. Nere bihontzaren talparen notzez, zure graziakot kantatzen. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa, egunero bezelaxe, eta maite duten tarte hori abiatzeko, ez dakit gaur ohiko ordena mantenduko dugun, edo bestelakorik egingo duguna. Kaso, Zuzera gidaria, zuk erabaki beharko duzu. Hendik gaur bi maite dut ditut eta horietako baten bate elkarbanatuko dut lehenago, eta beste bate ondoren, atzo... Biak batera. Biak batera zaipatu. Bat lehenengo eta beste ondoren, bai. Hori da, bat lehenengo eta beste ondoren. Kontua da, atzo Ricardo Regi sarietan izan ginela Janire Arantzabe eta biok jotzen, eta politi izan zela, nolabait kazetaritza giroan, kazetari bat pianoa jotzen, sentitze hori, beste txaketa jaztea. Txaketa asko dozkagunok batzutan horrelako momentuak bizi ditugu, ez? Jende agurtu nuen, eta gero pianoa jotzen ikusi ninduten, baina hemen itzan, musikari, eta bai, izendapenik ez dugulako jaso, baina lasai, laizzer iritsiko da. Atzo Mirari eta Idoia, Mirari Martiarena eta Idoia Torregara iziren aurkez lanetan, joan den urtean, eurak izendatu zituzten, zuten saririk eraman, aurten aurkezle izan dira. Ni aurten piano jotzen izan naiz Goiuri, uste dut urren urtean dagokigula izendapena. Ados, izaten zait. Baina maite dute donola horrelakoetan sortzen den giroa, aspaldiko lagunak topatzea, kazetaritzan urte asko egin dituztenak, Ana Galarragari egin zioten ibilbide bateko basari berezi hori, sorpresa moduan antxe agertu zen Peti, atxaldeko 3etan soinu froga egin zuen, Anak ezer jakinetzezan, gerora etorri zen ja soinu proba eta dena bukatuta eta han banbalin atzean iskutatuta egon zen gitarra finatzen, eta bideo bat jarri zuten, Anari holako zorion mezua helaraziz, bere Elujarreko eta beste ibilbidean zehar izandako hainbat lankidek, eta bapatean antxe Peti agertu zen.
gitarrarekin, jozion abesti bat, uste dut hartzeren hitz batzuk hartuta, baliatuta jozuela abestia, etorri zen gure gana, bueno, plazar bate, banoa eskitrena galduko dut, bueno, hola ez izango zen, bueno, banoa etrena galduko dut, eta Petxiren boz horrekin, hori Petxi, vengo ayuda, bai, zorionak oso politia zuena, eta antxe juntzan, eta tira, berriaren feminizketak seriak irabazi zuen Ricardo Arregi sariak kazetaritza sailean, eta komunikazioan berriz ikusgela proiektuak, ikusgelako Ander Bolibar askotan izan dugu, bibider izan dugu gurean hemen bigarren kafean, eta antxe brometan esan zidan Goiuri Anderrek, aizue, zuenean egon eta olatu aparrean, eta gero esan zidan, beste bat egin barko dugu, beraz, Ander Bolibarri ere gonbidapena nahi duenean, Ricardo Arregi sari horren inguruan aritzeko, eta baita feminizketakeko protagonistei, hortxe kazetaritza ekosistema euskaldun honen protagonista lagun pilo bat, bildu izate horrek ere, poza ematen dit, eta beste maite duta da, kontzertu akustiko bat jotzera joan, gaur Iruñan joko dugu, zaldiko maldikon janire eta biok esan ezin akustikoan, eta isatxetun piano bat izatea holtzan, eta etxetik eskutsik ateratzea. Horrela, justu iztu karteran mugikorra, eta giltzak. Hori, placer, privilegiatu entzako plazerra da, nik horrelako gutxi izan ditu bizitzan. Eta gutxi izango ditut, baina, gertatzen direna ere, hori, nolabait, da astatzen jakin behar da, eta hori nire gaurko maite dutetako bat, Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Nik gaur, nik maite dute, azten zarenean parrez zu bakarrik, bai kalean, edo denda baten, edo euskal honun zauden, eta ezin duzu gelditu, eta jende guztia zuri begira, galdetzen bere bura, honek zer, azte honetan izan dut horrelakorik trenean, Donostia juten, mugikorrean ikusi nuen albiste bat, Tolosako inauteri kartelaren diseinua, edo lehiaketa martxan jarriko dela Laister, eta ez? Eta hasi nintzen nire buruan, pentsatzen, eta nik ingengo banu, ze jarriko nuke kartelan. Eta justo beste albiste, azte honetakoa izan dela, banana hori edo platana hori pegatuta zinta amerikana ziarrezkoa paretan, eta ez dakizen bat, €1.000.000 pagatu dutela subasta baten edo, eta irudikatzen nuen kartela, txistor bat, ez? Ostegun gizeneko txistorra, pegatuta ziarrezko zinta amerikanan pareta baten, eta hasi nintzen ni bakarrik barrez, trenean, baina ero modun, denok niri begira, eta izugarrez, ez dakit, asko usta ez zaite puntu hori, ez dakit, arrarotasun hori, zure buruarekin parraiten duzun. Nira, bakarrik zaudenean, bar kontagiosoa zurea da, norberarena da. Beste norbaitekin batzutan gerta daiteke bestearen barriak zurea sortzea, baina kasu hauetan, zuk zeu sortzin dizu zure buruari barreal gara. Bukle bat. Bai. Txakitzali zaizkit, tabadakit zergatik, baina oraingoan ez daukat nik errurik. Ezin duzu hitzemoan, inoiz bete ez duzunean. Hau ere bada, Durangoko uztak utzi duen horietakoa, badakit zergatik Janus Lesterren lore kantu berriaren azkena. Badakit zergatik eta kantuen ingiruan Goiuri zure maite duta? Bai, begira, nere maite duta da, onintza enbeita, hori beti da maite duta egunero da, onintza maite duta, baina bereziki uste duta atzo, Euskadi Irratian elkarrizketatu zuten, aurdunaldiaren arira ez, eta onintza enbeita aurdun dago, duela ez tekit hilabete batzuk edo, jarri zuen berak bere Instagram kontuan argazkitxo bat hori esanez, hilabete falta zaio erditzeko, eta hitz egin zuen, 45 urte eduki eta lehen aldiz aurdun egoteaz, hitz egiten zuen emakume lodi izateaz, eta aurdun egoteaz, eta horrelako kontuak eta elkarrizketa asko gustatu zitzaidan, eta momentu batean esaten zuen, ez garela agian konstiente, baina badaudela familia mota asko, bikote mota asko, ama izateko modu asko, oraindik asmatu gabe daudenak, eta horiek ere aldarrikatzen zituela berak, eta baietz, berak konstiente dela, lehenengo aldiz dago aurdun 45 urterekin,
badakiela horrek biologikoki, eta osasunaren aldetik, eta medikuek esaten diotela horrek arrisku batzuk suposatzen ditula, ez? Gazteagoa izango alitz, arrisku gutxiago, eta argalagoa balego, arrisku gutxigo baita ere, berez hori teorian, eta hori onartzen du, baina hala ere berak aldarrikatu nahi du, gauza horiek esaten direla askotan privilegiotik, ez? Eta agian, hori dela bere zirkunstantzia eta horrela tokatu dela, eta oso ados nago momentu batean gainera Nerea Garmendia aktoreak ere parte hartu zuen elkarrizketan, bera ere haurdun dagoelako, lehenengo aurraren esperoan, 43 urterekin. Eta berak haurdunaldia iragarri zuenean esan zuen, nik ez dut erabaki 43 urterekin ama izatea. Nik lortu dut 43 urterekin ama izatea. Ez da nik erabaki dudala adin gauza asko daude tartean, eta izan daitezke arrazoi ekonomikoak, izan daitezke osasun arazoak, izan daitezke hasi zarela askoz gazteago saiatzen, eta arazo hormonalak eta tarteko ez duzula lortu, eta urteak pasa dituzula in vitro prozesuetan, izan daiteke ama hiltzaizulako, eta orduan momentu hori zaizulako iruditzen dela egokiena haurdunaldi bat aurrera eramateko, 1000 arrazoi daude, eta tira, hemendik, nire maite duta, honintzen bitari eta baita Nerea Garmendiari ere. Nik ere ikusi nuen bideo eta zurekin erabat bat. Asko gustatu zitzaidan. Menak errandit belarrira, kantatu, kantatu, kantatu idazu berriz. Nik badut beste maite dut bat, horregatik esan dizuet pixkat sandwich egin nahi nuela, eta maite dut lagunek proiektu berriak gauzatzeko adorea hartzea. Bizi gara, gero eta estuago, bizi gara gero eta estresatuago, bizi gara gero eta produktibitatearen menpekoago, eta amets txikiak eta ezain txikiak gauzatzea uste dut badela erresistentzia modu bat garai hauetan, eta gustoko dute jakitea horrelako gauzak gertatzen direla eta hor egotea, hor gertu, hori bizializateko eta horren inguruak jakiteko. Ez dizegu sekretu handirik kontatuko batzuei, beste batzuei akaso baina badator Jai espazioa, badakizue Mai Gorostiagak eta Bea Larrañagak gorpuzten dutela Jai, eta, animatu direla espazio bat sortzera, itxura ederra duen espazio bat, ikusi gabe ere, dakidan gutxiarekin ikusteko eta ura bizitzeko gogoz, eta bertan gauzak egiteko gogoz ere, bai? Eta horrexegatik gaur Mai Gorostiaga pozo gurean bagenuen, baina Bea Larrañaga ere gonbidatu dugu gurera. Bigarren kafe hartzera, Bea, egun honetan gietorri. Aupa, egunon, eskerrik asko. Badakizu, guk saioan olazten dugun maite dutekin, eta uste dut zuri ere badakizula maite dut bat improvisatzea. Bale, maite dut gauza txikien duen boterea. Ez dakit Jai espazio boteretsu bat izango den, boterearen ez dakit zentzu garaikide honetan, non boterea badirudi establishmentarekin eta lotuta dagoela, hortzik ez du izango, txarete bat ere trebeak horretan esango dizuegu, baina boterea gauza gehiago ere badira, boterea badaleku txiki batek gauza handiak edo energia handia eta sortzeko duen gaitasuna, eta uste hori izango duela. Baina, tira, segituan hitz egingo dugu Jai espazioaz, baina Bea Larrañaga hemen dugula, bilatuko dugun modua Jaira edo espazio hortara iristeko. Baina, Bea, aritu zara azken hilabete hauetan, Eslovenian, Biladekan zen, Katalunian, pixkate urrengo sorkuntzari begira olako sorkuntza prozesuak egiten, kanpoko eragileekin, Esloveniako AZT-rekin, Biladekanseko patearekin, Eskibir para la calle sorkuntza bekaren giroan, konta iguzu, nolako izan den azken aste hilabete hauetako esperientzia hau, atzerrian egotea, eta atzerrian sorkuntza kolektibo horietan aritzea edo zertan aritu zaren?
Beno, gauzak asko kontatzeko. Bai, junintzan, hasiko naiz, Esloveniakin. Junintzan Esloveniara, gonbidatuta hango konpainiatik gonbidapena jaso nun. Egiteko ikastaro bat, hor, Errumaniako jendearekin, Hungriako gazteekin, eta kaleko aktibitateak egin genitun. Nik ikastaro txiki bat eman nun, klauneko ikastaro bat, eta, zeuden beste pertsona batzuk ikastaroak ematen. Eta, hori sortu zen asko, horri egin gero, batea aldetik, jaso nun beka, kale antzerkiko sorkuntza sortzeko, egiteko, 2026 egingo dut nire begira, egingo dut nire ikuskizun berria, eta oso lagungarria izan da, horrego naiz, biladekantz, aste bat, sortzen tutore batekin, dramaturga batekin, Leonor Canales, bera Kordobesa da, Frantzian dago bizitzen, eta, oso lagungarria izan da berarekin egotea, eta, hasi da ikuskizun berri hau embrionario zen, orain dela 2 aste, baino orain ja bere eskutsuak, bere hankak atera dira, eta jarraituko naiz lan egiten. Eta, nire asmoa da urrengo urtarrian jutea Garaionera, egingo dut hor, nola da, residentzia bat, beste zuzendariarekin, Dorian Moretusekin, berak frantzesa da, bai? Eta, ez dakit, area eramaten nago Frantziakin orain, ez dakit, hor lotura dauka. Egia da, Frantzian kaleantzerkian kaleantzerkia oso landuta daukate. Eta hortik, jasotzen ari naiz, informazio asko, eta horrekin. Zaila da askotan behan norbera klasifikatzea, eta guk kazetariok beti daukagu ez nolabait gauzei abizena jarri nahi hori, baina beti eukizan zaitugu paiazatzat, paiazen hainbat bilgunetan eta uste dut egin genituela bigarren kafean lehen entrevistak zurekin, klaun giroan ikusi zaitugu, kale antzerkian, hori da gutxi gora bera, zure esparru nolabait erosoa, edo zuk zabalago bizi duzu? Nago, egia esan, zabalagoa da. Klaun hitza erabiltzen dugu, baino bai klauna asko da. Osea, bai da, hitz txikia, baino super boterea dauka, ez? Azkenean hartzen du gauza asko. Eta egia esan, klaun daukaguna harremana gure partaidearekin, harreman hori daukagu kalean ebai, kalearekin, ez? Da harreman berdina, ez? Espazioakin, kaleko pertsonekin ebai. Orduan, bai, klauna da asko, da teknika bat, da hizkuntza bat, ez? Eta horrekin, zabalago ikusten dut, kale antzerkia, aktoreza, azkenian, arte eszenikak, ezakit, astentzia hemen eta juten zea azitzen, ez da? Zabaltzen. Interesgarria da, bai, askotan guk ere musikan horri biltzen gara, ez, borrokan artistekin, pixkate gauzak nun kokatu nahi eta askotan bestelako sortzaileekin ere horrelako abizenak jarri behar hori edo, pixkat kokatzen ere laguntzen gaitu. Ara bestea, zea dana kazetaria, kaiakista, musikaria, abeslaria, orain kamiseta diseinatzaia. Ez hori iratitxe berria da. Ez, baina nik askotan gertatu zait bestaldera hau ez, eta nik beti komunikatzailetzat izan dut nire burua. Izan kalean esatari, izan irratian esatari, izan
egunkari batean idazten izan telebistan aurkezle, berri emaile, bidali berezi, dokumentalgile, dena sentitu dalako komunikazioaren barruan, ez? Eta musika ere askotan iruditzen zait komunikazio modu bat, beraz, komunikatzaileek nahiko laburbiltzen du hori guztia. Kaiaka da justu beste guztia sendatzeko egiten dudana. Hori, kanpoan utziko dugu. Tira, Bealarrañagak hortxe bere lanketa prozesu hauek nolabait helmugara eramaten dituen enean, eta proiektu berriek ere argi ikusten duten enean kafe hartzen jarraituko dugu, baina urrengo kafea, hemen bigarren kafean beharrean, uste dut Intu Jai espazioan hartu beharko dugula. Kafe makina baduzu dagoeneko? Guaindik ez, da. Nola ba? Hortik ez alda dena hortik hasten. Kafe makina jarretu. Guazi gara tailerretik, gauza asko egin behar ziren, estanteria jarri eta oiala jarri, ez? Eta hori baino kafe makina urrengo asterako. Bueno, konta iguztue, zer da Intu Jai espazioa? Nik intuizioak norabait banarama, eta esango nuke, 3 hitz esan beharko banitu. Epa. 3 hitz? Jolasa. Jolasa izan daiteke bat. Ez dakit 2 hitz dira, baino hitz batean definitu gabea, alegia, zabala, lausoa. Eklektikoa. Eklektikoa ere izango da. Zabala lausoa horrekin. Bai, eklektikoa. Eta hitza magikoa den, baina magiatik edo emoziotik edo hortik... Nuen hau prestatuta hola bota dute. 3 hitz esango ditut eta lehen pentsatu inmarko dituzki ondo, baina... Jolasa beti da magikoa. Guk oraindik ez daukau definiziorik eta zuek txak. Baina hortik ibiliko da. Topagune jarriko nuke. Topagune. Bai, gustatzen zaigu izaten, bai, ez puntu bat, nun, bai, artiste, bai, zali, afizionado, ez dakiz zer elkartzen garela. Ez dakiz nola gehiago definitu. Etxe bat. Bai. Sorkuntza, formakuntza, hortik bai, presente egon behar da. Aventura, ez da faltako. Aventura, bai, zeporita. Eta askotan bada, bai, emaitza, ez? Osea, hainbeste urte hasiak botatzen han eta hemen, pentsatzen dugu iritsi dela momentu bat, nun gure baratzatxoa izan behar dugula, ez? Gure lekutxoan, nun hasi horiek, baten bat loratuko da, agian. Edo besteen hasiak ekarri daitezke, lur fertil batean, probatzeko. Gauza asko da, hori eklektikoa eta zabala bai, eta txikia, eta segurazki txikitasun horrek ematen du handitasuna, ez, behak zion bezala. Ilusio handiz, sortutakoa, eta hasi gara potente, nola txikia da, inaugurazioa izan behar da, 5 edo 6 bolo. Ja, mundu guzti ez dela bokabitzen golpetik, gonbiatu nahi duzen jende guzti hori. Oida, eta sorpresa ugari, porque lehenengo paseak egun mentzako izango dira larun baten, eta Iñaki Carretero dator, berak nahi dula, justo gaur bere urteak gainera, zorionak eta eskerrik asko Iñaki horregotagatik, gero atxalen izango dugu sorpresa txon bate bai, ezin dut spoiler egin, baina beste artistaren bat, zazeingo du, Bea eta biok eskainiko dugu ikuskizun bat, sketch batzuk. Izenburua jarri degula ongi etorri Intu Jainkoak. Intu Jainkoak da kontzeptu bat Ekaitz Etxeberriak lerkari eta bertsolarik sortuta. Botazun behin bertso sorta bat gure jaialdi batean, eta konparatzen ez Intu Jaikoak, Intu Jainkoak. Eta guretzat, Intu Jainkoak dira, gure atmosfera, gure inguruan daudenak, ez? Artistak doain egiten dute lan bat gure espazioan, nire anaia kriston lana egiten du estanteria eta dena jartzen, dena txukun jartzeko azka momentu preste goteko, laguntzaio horiek inguruan daudela, dia gure jainkoak eta jainkosak, berai esker, bizirik dago gure planeta, ez? Tolosako Gudari kalean egongo da Intu Jai espazioa. Usaindu dezakegu ahozkotasunak, narrazioak, ipuin kontalaritzak, klaunak, klaunaren zentzu zabal horrek. Horrek guztiak lekua izango duela bertan. Baina, jendeak fetxetu, eta sorkuntza espazio bat ere bada, emanaldiak eskaintzeko leku bat da,
nola uste duzuzuk dela, bea, pentsatzen dut gero ere, denborak nolabait definituko duela intu jai espazioa, ez? Zuek orain ide bat izan dezakezue, eta gero denborarekin pixat ide hori nolabait malgutzen joango dela, edo? Bai, bueno, berez, formakuntza ja ematen nahi ari gara, nik ematen dut clown ikastaroak, ematen ditut, bai asteartean eta asteazkenak, inauguratu baino leno ja hasi gea hola lan iten, obrakin batera, umeak bai, antzerki bai da formakuntza, eta bai ikusten dut leku bat eukitzea sortzeko bai, laborategi bezala. Bere espazioa ematea hortik bai, ez? Zabala. Akaso nartzen ikasi dugu, inoiz ezkarela izan onenak. Agian ez du jarraituko, Instagramen scrollaren menpean, bizitzak ere ez dakien arre, ikasten gabiltza sasoi honetan. Ez da gizarratik nik kantu hau lotzen dudan intu jai espazioarekin, ere buruan badago olako lotura bat, eta unen batean lotura hori nolabait gauzatuko dugu. Baina mai bea, asteburuan nolabait inaugurazio prozesuri hasiko da, esango dugu, asteburuan ez bihar bertan, prentsa horrekoarekin, eta hortik aurrera, bueno, intu jai definitzen joango da, bide egiten, bide horretan tarteka egotea gogituko zaigu bigarren kafezale hoi, eta gustora egongo gara bide horretan, eta zer esango dizuegu, goza ez da zuela bideaz, bueno, olako erditze txiki honetaz, eta jarraituko dugula kontatzen, zer gertatzen den bertan? Seguro, aiez. Mila esker horregotagatik, beti inguruan sentitzen zaitugulako. Gonbidatu jendea etortzeko, hau mantentzeko, hori, publiko egon behar da, artistak egon behar dira, jendea mugimendu egon behar da, ateak beti irekita izango dira guztiontzako. Programazioa ja urrengo asterako baditugu, 6 bolo batola, eta horretik jarraituko gara informazio ematen, porque gure asmoa da hilero, emanaldi batzuk itea, eta formakuntza gehiago handitzea gure programazioa. Bea Larrañaga kafe gehiago hartuko ditugu etorkizunean, baina esandakoa, agian hemen beharrean, antxe beharko du, kafe makin hori jarri martxan, Ondo, eskerrik asko. Zaindu. Eskerrak zu etzaren hil zelun, eta ez da ere nirrik blein, baina Casablancaren moduan beti geratuko zaigu Paris. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Koloretako ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu. Patatek, zuritu egosi edo frijitu gabe badaude hilabete batzuk iraun dezakete, hori bai.
leku fresko batean badaude. Arrautzek, jartzen direnetik, 28 bat egun irauten dute ondo. Tipulek, moztuta badaude gehienez, 10 bat egun eta oskaiuan. Beraz, nola liteke, patata tortilla batek, 20 urteren ostean, beti bezain goxo jarraitza. Maite zaitut, maite zaitut, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitut, 20 urte beteko ditu laizter, Pirritx Porrotx eta Marimototxen maite zaitut abestiak. Bai, pia, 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 patata tortilla dioen abesti berri hori, ez da egin berria. Ereserki bilakatutako abestiaren urteurrena ospatzeko, maite zaitut elkarteak festa antolatu du. 2025ko maiatzaren 3 izango da, Barakaldoko Bizkaiarena bek aretoan, eta 14.000 pertsona biltzea espero dute. margotu dugunean, ispiluan ire izena, idatzi duzunean, irratia piztuen. Pailazoek eskainitako ikuskizuna izan beharrean, pailazoei eskainitako ikuskizuna izango da. Horretarako lanean buru belarri eta sudurgurri ibili dira maite zaitut kultur elkarteko kideak. Honetaz guztia hitz egiteko, elkarteko kide den Amagoia Mujika dugu telefonoaren beste aldean. Egunon, Amagoia? Egunon. Iritsi da, berezitako omenaldia, ia 3 hamarkadako ibilbidean, ez dakitzen bat auzitan izan ditugun pailazoek bidelagun, umeen euskalduntzean, leuzemia dun aurrei goxotasuna ematen, emakume besarritarren errealitatea erakusten, aur migranten sufrimendua azaleratzen, motivazioa beraz ez zaizue falta hau dena antolatzeko, ezta? Arrazoiak ez zigu falta, motivazioa ere noski, baina nik uste gu orain ariketa hau iten aige azkeneko hilabeteetan, pailazoen ondarea edo begiratzen, eta gu geu harritu iten gara askotan, Nik esatet gaur egun agenda sozio-politiko kulturalean dauden gai gehienei, abestu dietela pailazoek urte hauetan denetan, 37 urte daramate, eta denakin ausartu dira. Eta esan nahi zut, humoretik, sudurgorritik, eta positibotik eta ondo, baina gai oso potoloei kantatu diete, eta erakutsi diguten ikusten, beraiek esateuten bezala, humorea ez dala momentuko txiste bat, edo momentuko algara esplosibo bat, edo humorea dala bizitzari begiratzeko toki bat, eta orduan motivazioa eta arrazoiak sobran, hori hola da. Bueno, orduan, zergatia badakigu, baina nola piztu zen ideia hau, txispa hau? Txispa, egia zen guk oendik esatu dugu batzutan taldean, nola iritsi gehonean. Bueno, gu hasi ginen biltzen, paiazen inguruan gabiltzan jende desberdin bat, bakoitza bere txekuan ikesateten bezala, bakoitza lor desberdinetan paiazen laguna edo zena, eta, azizan, dei bat jaso, gure arten izketan eta dei batzuk egiten, eta gozen kafe bat hartzea eta hitz egitea gai honi buruz. Pixka bat, ikusten genulako, paiazoek beti eman, eta jaso, ez dakitin duten mereziaina, ez? Eman eta jaso, esateute behaiek dara bizitzaren ritmoa edo dinamika, ez? Eman eta jaso, elkartasun hori, eta orduan esate denun, igual herri bezala, ez dakit esan diegun benetan ze importanteak dian, eta ze privilegioa dan herri batentzat, olako pailazo talde bat izatea, ez? Eta orduan hasi ginen bilera txiki batzuk egiten, ideia zaparra da bat, zer egin daiteke. Gure asmoa hasieran edo gure ideia ez bek, ez 14.000, ez guk nahi genien gauza goxo bat egin, behaien arima eta espiritua eta izateko modu hori islatuko zuen zerbait, eta tamainari buruz, ez geneukan hola ideia handirik. Gero ze pasada, inguruan kontraste batzuk egiten egon geha, eta jende guztiak esan digu ez, horrek handia behar dute, jende asko egon nahiko du horrez, eta orduan, pixkat, handira egin dugu horregatik. Ez dugulako nahi, norbaitan poan deltuko da, jende gehienek, gozatu dezatela edo esan dezatela maite zaitut hori da.
Horregatik tamainarena, ez helburu bezala tamainarena. Baina, bueno, ikusiko deu, orain bihar jarriko dira sarrerak salgai, eta ikusiko deu zer esaten duen herriak, baina hori, asmoa zan, gauza goxo bat egitea, paiasoi izateko privilegio bat dala, Pirritx, Porrotx eta Marimototx bezalako paiasoak izatea herri batentzat, hori zan asmoa. Bueno, eta gu festazari gara eta beraientzat omenaldi bada, baina, igual sekretua da, baina, beraiek badakite edo sorpresa da beraientzat. Hau asko galdetu digute, beraiek, lehenengo hilabetetan izan da sekretu bat guk bakarri genekin, eta aldetxo hortan ginen, 6-7 pertsona hasieran, Eta asko gauzatu zaigu, sekretua mantentzea, ze konturatu gea, Euskal Herriko sortzaile denek, parte hartu denek, edo ia denek parte hartu dutela paiazoekin. Orduan oso zaila zan, hau sekretuan mantentzea beraien gana iritsi gabe zerbait, murmurio bat o zerbait. Baina gero ginen taldean pentsara, almi adibidez aldeko esaten duen ezer, bezpera arte zerrez, eta gero area eraman, eta hori ezin da egin, ze, bueno, olako jai bat aurkeztu behar da, eta gero gure paiazen osasuna zaindu nahi deu, eta ez du nahi egotea urduritasun horrekin bezpera arte. Orduan, beraiekin partekatzen nahi idea, partekatu dezakegun informazioa, dena ez diegu kontatzen. Baina, bueno, kontatu diegu zein da asmoa. Eta, bueno, harrera izan da oso ona, eta oso berezia, paiazoak ez daude ohituta omentuen tokian egoten. Ez daude ohituta jasotzen, nola bai, bueno, jasotzen dute ikaragarri, beraiek azerretuko dia hauen zute baiatez, umeen aldetik eta gurasoen aldetik eta nik uste eta inbeste musu eta bezarkada eta ez ditula inorrek jasotzen, hori hola da. Baina ez daude ohituta, bueno, parte aktibo izan gabe, pixka bat, bazterretik begiratzen. Orduan, guk esan diegu, kontatuko dizuegu kontatu daitekeena, sorpresa edo, bueno, han gertatuko dien gauzak ez ditugu kontatuko, han biziko ditugulako, baina nahi degulako beraiek ere pixka bat goxatzea bidea, ze badakigu hain jende asko gerturatuko zaiela, esatea, asko maite ditugula, ez? Eta gero kuriosoa izan da hori, batez ere Jose Mari terremoto bat zala eta beti dagoela gauzak zentsatzen, hasieran nola deskolokatu zan pixka bat. Baina ikustet, bai, gero eta horren pozik dago, atzoko aurkezpena eta gero hitz egin dugu beraiekin, eta oso pozik daude, ideia asko gustatu zaie, baina pixka pudore hortatik edo lotxa hortatik, ez, bueno, beste batzuk ere mereziko zutela, eta horako gauzak esan dizkigute, baina, bai, zerbait badakite, dena ez diegu kontatuko, Maiatzaren 3an erakutsiko dugu pastela osotasunean, baina zerbait badakite. Eipatu duzu, bai jasotzen dutela, eta ohituta daude, besarkadak eta musuak jasotzera, baina tamalez, ohituta daude edo ohitzera behartuak izan dira baita beste nolabaiteko mezuak jasotzera, ez? Udaletxe batzuetan kritika egin zaie, batzuetan zentsuratu nahi izan zaie, ez? Gaina agian bere konpromiso, lehen aipatutako konpromiso horrengatik, pertsona hau festa hau antolatzean buruan izan dituzue uneren batean, hau da, festa hau ere bada pixka bat horrela aldarrikatzeko eta beste ikuspuntu zentsuratzaile hori zorratzeko eta esateko begira herriak zenbat maite dituen. Edo hoiek ez dituzu ez da buruan eduki inungo momentuan? Bueno, gezurra esango nizuke, esango nizu ditugula buruan eduki, tamalez eduki ditugu, ez? Ze, bueno, bai, badakigu paiazek ere bizi izan dutela garai iluna edo gogorra, ez? Gure herrian asko izan ditugun bezala, ez? Baina, bueno, guk nahi dugu bizitza ospatu, bere poz eta min, bere argi ilunekin, paiazek erakutsi digutelako pozean eta minean lagun, izan behar degula eta aurrera egin behar degula. Orduan, bueno, hori ere hor dago, bere historiaren parte bat da, gure herriaren historiaren parte bat dan bezala, ez? Eta segurazki hortatikan ikasi neuz denok, eta beraiek ere segurazki, ez?
Baina gehiago da, nik uste balantza batean jartzen badegu, hori, ona eta txarra, paiazen kasuan zalantzari gabe, 37 urtetan herri honi eman dioten guztiaren laburpenean, hori episodio edo kapitulo ilun horiek oso mingarriak izan diren arren, eta jarraitzen dute izaten, ze batutan iritsi zaigu gauza batzuk aldatu diala, baina tarteka ahotsen batez agertzen da, baina, bueno, hori bere historiaren partean oso arrasto txikia da, ez? Orduan, ez genuke, ez daukau aztuta, gaina, kontutan izanik, paiazoak giza eskubideen defendatzaile zutsuak diala, eta bere azalean sufritu dute batzutan erasoa, eta hala ere, beti aurrera egin dute, eta ez dira inoiz kikilu, edo ez dira inoiz errenditu irribarri hortatik, ez? Baina, bueno, hori ere hor dago, eta izango du bere islada, baina ez da izango pixu gehien daukana. Eta gero nik uste, gu konturatzen ari gea, gu aigea inguruko jendearekin hitz egiten, eta kolore politiko desberdinetako jendearekin, eta konturatzen garena da, denek esaten dut, bai, paiasuak, eramaten dut nik alaba, edo biloba, edo oso zaila da la paiasetatik libratzea, naiz eta batzuk hortarako gogoa izan, ez? Orduan hori bai da, hori garaiten bada, hori sekulako garaitena da, ez? Paiasuen emanaldietan kolore guztitako umeak eta gurasoak daude, hori horrela da. Sarrerak aipatu dituzu, bihar jarriko direla salgai, 11etan jarriko dira, online, nik ere maite zaitut .eus atarian, baina entzun dugu, sarrera fisiko batzuk ere Durangoko azokan agian topatuko ditugula? Bai, egongo dira, Durangoko azokan sarrera fisikoak postu batean, baino gehiagotan, oraintxe bertan ezin dizut esan zehazki ze postutan, baina dozena erditik gora postutan egongo dira. Eta hori ere nahi izan dugu postu gehi askotan egotea, oso garbi utzi nahi degulako hau herri omenaldi bat dala, ez? Herriak egiten dion omenaldi bat, eta orduan herria toki guztitan dago, eta pixkat hori isladatu nahi dugu. Hemen ez dago, atzean ez dago erakunde bat, edo alderdi bat, edo ez dakitzein, hemen dago, bueno, gu elkarte bat gea, baina espreski ontarako sortu gean elkarte bat gea, lehenagotik ez ginen existitzen, emaite zaitut elkartea sortu dugu ontarako, elkarte batek egon bardulako olako historia baten atzean, eta gure helburua da jaialdia antolatzea, eta gero segurazki desagertu egingo da elkartea, ez? Hori izan da. Baina herria nahi dugu, ez esango ordezkatu, baina herriaren izenean nahi geha, gu herritarra geha, bakitza bere lanbidetik eta bere tokitikan, baina omenaldi hontan edo elkarte hontan parte hartze dugu, paiazoak maite dituzten herritar bezala. Azkeneko galdera mogoi eta agurtu egin behar zaitu, Chill Mafiak ere beken egingo du horrelako festa arraldoi bat, eta esan dute afterra egongo dela gero. Maite zaitut festan ere afterrik aurre ikusten da? Bai, egongo da, egongo da. Ez dutela dena kontatuko, baina maite zaitut festa, segurazki baita ere dantza ero batean amaituko dugu, edo hori da helburua. Orduan bai, kompetentzia ingo diogu Chill Mafiak. Eskerrik asko, benetan gogoz jarraituko dugu oraindik data iritsi bitartean hemen kontatzeko dauden guztiak, Amagoia Mujika, eta ziur hartuko dugula beste kafetxoren bat, hori, xehetasunetan sartzerik dagoenean, dendena kontatu ezin den honetan, egongo da momentua, kaso dendena kontatzeko, edo gehiago kontatzeko, eta ondo badaritzozu hartuko dugu orduan kafetxoa. Ni gustora, zuekin berrito kafe hartzeko, badakizue. Zaindu asko, besarkada bat. Berdin, aio. Entzuleok 11 eta ia 2 minutu berandu xamar, baina bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara, Zaloa Badiola lankide antxe dugu zai, eta agurtuko dugu bata, Zaloa Badiola egunon? Egunon, Asentzio, eta egunon entzuleoi ere. Nerea Kortajarena Euskal Herria Bilduk Eusko Legebiltzarrean duen bozeramaileak Jaurlaritzari eskatu dio elkarrekikotasunez erantzun diezaiola koalizioak aurkeztu dion aurrekontu akordioaren proposamen berriari. Kortajarenak jakinarazi duenez, asteazkenean Euskal Herria Bilduk Noel Dajo Ogasun sailburuari 3. eskaintza bat helarazi zion, eta esan du erabakia ausartak hartzeko momentua dela. Legebiltzarkideak gaineratu du negoziazio hori aukera bat dela
akordio bat lortzeko, herritarrei eragiten dieten arazo nagusietako batzuk konpontzeko bideak irekitzeko. Noldajo Ogasun eta Finantza Sailburuak bere aldetik azaldu du Euskal Herria Bilduk proposamen hori jaso duela eta zenbait gaitan atzerapausoak ikusten dituela aurkeztutako azken proposamenarekin. Alderatuta bi aldeak gaur goizean bilduko dira berriro eta akordiorako borondatea azpimarratu dute. Bestalde, Mikel Lezama PPK Gipuzkoako batzar nagusietan duen taldeko batzarkideak iragarri du 2025erako Gipuzkoako foru aurrekontuen proiektua babestuko duela 1.200 milioi euro baino gehiagoko zuzkidudarekin zintzotasun eta erantzukizunagatik, izan ere lurralde historikoarentzat ez litzateke ona izango Bizkaiarekin baldintza eskasagoetan lehiatzea, berak adierazi duenez. 78 urteko gizon bat ere atxilotu dute Gasteizko adinakoen egoitza batean emakume bat hiltzea leporatuta. Biak ziren zentroko egoilarriak eta emakumea erietxera eraman dute erasoan jasandako zauri larrian ondorioz, baina azkenean bertan hilda. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, laurak jota zeudela, ertzaintzari deitu diote Gasteizko egoitza horretatik, egoiliar batek beste bati eraso egin zigiola esanez. Bertaratutako herritarren babeserako patruilek egiaztatu zuten emakume batek odola zeriola zauriak zituela aurpegian eta agenteek adinokoen egoitzako instalazioak ikuskatu dituzte, bilaketa operatiboa ere abiarazi dute herrian zehar, baina azkenean gizon hori egoitzako aldagela bateko bainugelan ezkutatuta aurkitu dute, gizona atxilotu egin dute, hilketa delitua egotzita eta ertzaintzak oraindik zabalik du ikerketa gertatutakoa argitzeko. Azken berri bat ere kontatu behar dizuet, Foruzaingoa Lizarrako 16 urteko gazte bat ikertzen ari delako, baimenik gabe ibilgailu bat gidatzeagatik eta drogen testean positibo emateagatik. Poliziak azaldu duenez, asteazken goizaldean, Laura Kaldera Lizarrako ertzainetxeko patruila bat lanean ari zen biztanle gutxiko landa eremu batean, ibilgailu batek susmoak piztu zizkienean Lizarra iparraldeko herri txiki batean, gazteari gelditzeko esan ondotik, egiaztatu zuten gazteak ez zuela ibilgailua gidatzeko baimenik eta gainera positibo eman zuen bi drogatan, kokainan eta marihuanan. Bide segurtasunaren aurkako delitu batengatik ikertzen ari dira momentu honetan. Eskerrik asko zaloa badiola, informazio gehiago eguerdiko 12etan izango duguna, hemen naiz irratien. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. Might give a fuck. Are on vacation, and I got this one boy, and he won't stop calling when they act this way. I know I got. Hemen, dantzan dabil jendea, dantzan dabil Eire Maia Manterola, egunon Eire. Egunon. Ondo? Bai, ondo. Londo, inamakumea. Kantonekin ondo, eharrate maztua. Kristona. Bai, uste dut kantonen oso zalea ere badela goiuri. Bai, itxura donez. Eta badakizuen norduen itxura kantonen oso zale izatearen ere. I guess so, zein. Ez dakizue? Sabrina Carpenter bera, claro. Abeslaria, ez? Gustatuko zaio, berari abestia pentsatzen dut. Gaina oso bigarren kafea da, ez? Osea, espresso izena du. Bai, negia. Kafea, osea, oso bigarren kaferako egindako abestia da. Kafea eskusatzeko, kanta hau asko urtzeko. Izan liteke. Baina asko gustatzen zaio kantu hau, dagoeneko hemen gure estimilera konektatu zaigun emakume bati. Eta gainera, gaur Iruñera nola, eta ez diota bisatu, baina igual arratsalderako planik ez badauka, Arkakusoaren bisita izango dugu gaur ere. Agurte egingo dugu bada, nik ez dagoa ziur, Arkakusoaren ordua hau zen, edo ordu erdi barru zen gurean konektetzekoa, baina Arkakuso egunon? Kaixo egunon, zer modu? Hau zen zure ordua? Boi. Uste duzu baiet. Nik,
Nor iritsi da lehena Hori, azkarra? Arkakuso iritsi alena. Nik gidoian ikusten nuen 11etan Arkakuso zetorrela, eta 11etan Xabi Tolosa eta 11etan Arkakuso. Hau da, betiko jatetxe hauetan bezala. Reservatik gabe... Ojo, ez. Inigo, Txaran, zu joaten zara, eta atetik sartzen zara, eta kexu bazkaltzeko leku ikuiko aldezu eta, venga, segi, jarri mai hortan, ez? Eta esatizu, venga, xeri, gaina, no? Como, perdonante la vida. Eta, venga, eta, xeri, hola xe, eta, Xabi Tolosa hemen ez dago. Hemen ez dago. Arkakuso iritsi da, bale. Egia da, ateare ez zigulo zabaldu oraindik. Aiba. Gizakoari. Hori ere esan barra daukagu. Baina, bueno, iritsiko da. Gauzat esango izuet. Dago gauza bat, benetan, asarratzen lauena, nik uste Iruñeri beste zaraitek asarratzen. Iruñe beste zaraitek asarratzen duela. Eta da, zuk aipatu duzu nau, eta baina niri, jatetxe batera iritsi. Erabat utxik egon. Bai. Eta galdetzen dizutenean, reserva daukazue? Ez da. Vale, itxoina ber. Nola itxoina ber? Ze itxoin barra, ze behiratu berden. Jatetxe hau, ez da iruia betetan bete eta gaur ere utxik dago, eta ja, sukalde istea pentsatzen ari zeat, eta ze. Beti gertatzen zitzaidan, Donostiko jatetxe batekin. Txita horekin. Horein zai gertatzen, ze... Itxita hau dago. Wow. Olatu hau, Baina beti gertatzen zaidan, eta joaten nintzen Donostian lan egiten nuenean, eta batzutan lagun batekin, eta elkartu, eta jatetxea utxik. Eta lekua bazkaltzeko, eta reserva bezue, baina gaina haserre bezala. Nola usartu zara? Etxe ontara etortzen. Reservarik eduki gabe. Eta, beti erantzuna zen, pasa, ze, eske, utxa egoten zen, ez tegit horregatik intxiko zuten, baina beti, eta urteak pasa dira, eta kuadrian eta txantxak egiten ditugu gai horrekin, ze, sufrieraz egiten ziguten minututxu horretan behintzat, reserva zuta, ez, reserva gabe etorri gora, eta pasa. Nik artista bezala egin dut horrelakorik, bai, osea, balditzen dizute bolo baterako, eta daukazu libre data ez dakizen, eta egiten duzu como que, a ber, itxoin, behiratu da agenda. Argi daukazu urrengo hilabetetan bolorik ez, baina zuke, ez dakit, imagin hori ez duzu eman nahi, ez? Nik zita baterako edo horrelakoak egin ditute. Tinderretik norbait ezagututa, larun batan libre zaude, eta, bueno, gratu egin behar dut, eta zaude etxan en plate, gratu gaitezke gaur. Neneko herriako bat igertu zaien hori. Gehauko gea, eta igual abendua zera zan, eta erantzuna izan zan. Bai, abenduak 17 arratzaldeko 5 libre nau. Hori erantzun abarkatu hori da, zure kuadriakoa, kez, berarekin geratu nahi zuenak esan zion hori. Bai, bueno, geratu nahi zuen, ez dakit geratu nahi zuen ala, ez? Osea, ez dakit reserva, baina estremua. Osea, jena okupatua. Arratxaleko bostetan ez da geratzen. Osea, arratxaleko bostak da pixkate eguerdiko 12 ez dela. Ez zon aukeran jarteko. Nei gustatu zait arratxaleko bostak. Ezertako balio ez du nordue. Nei gustatu zait. Arratxaleko bostetan zaude lanen, zaude gauza egiten. Arratxaleko bostak da... Bai, ondo. Badakizu eze ordu balio. Elkarrizketa grazioso da, osea, geldituko gara egunen batean, eta erreserba haukazu. Bastante gorra da, bai. Zer Arkakuso esan behartzen nuen? Badakizu ezein den ona. Ona zertan? Ordu ona. Zein den ordu ona. Esai guztu. 6ak. Ze 6tan geratzen bazara eta veganoa baldin bada, pues afaldu. Banekin txistori zetorrela oso ondo, Arkakuso. Oso ondo, bueno, kontua hemen eire maia etorri dela Instagram, Spotify rapari buruz hitz egitea. Arkakuso, lasai. Lasai, Arkakuso. Atuan nasa, Arkakuso. Arkakuso atuan nasa. Chronically online gea argaztani igertzea. Nire bai, atzo irakurri nun post bat, zela dena esaldiekin eraikitako parrafo bat zen, eta ulertzen balzenuen, horrek izan nahi zuen Chronically online zondera. Eta dena ulertu nuen, eta pixkak ezkatu egin nintzen, nire osasun mentalaren gati. Nei bastante raiatzaitez jakitiak, esaldi bat baldin bat espakitzen dan, bastante FOMO emateite bai. Barkatu. Entzuleak behar du Chronically online hori argitzea eta FOMO argitzea. Chronically online da,
denbora guztian Instagramen, TikToken edo Twitterren ibiltzen den jendea deskribatzeko zerbait, ez? Esaldi bat, kronikali online, hau da, zaudela, 24 orduz online, ze agian atzo modan jarri zen edo atzo, imaginatu, Instagramen... Barkatu, parentesik bat, Arkakuso. Zuk ez du egin nahi baduzu, zure bizkarrean olako torsio bat egin beharrean, eta dadokazu botoitxo bat, moderna zaren horretan, botoitxo bat zure horrela gaiuan dala mute. Ematen nahi duzu mute, ez zaizu ez da entzuten, eta listo. Asko zoreto, Arkakuso. Boomerra, Arkakuso, ez du egiten hor logelara, bai. Bastante ez zuzenekoa, estreminean dena dago onartua. Baina hau irratia ere bada, eta pixkate txukuntasuna behar dugu. Goiuri, Chronically Online. Online. Duela hilabete batzuk, viralizatu zen bideo bat, neska batena, esaten zuena, neska horren kontzeptua zen haktua. Eta orduan, berak esplikatzen zuen haktua zertzen, eta bideo hori viralizatu egin zen. Sare, Instagramen, Twitterren, TikToken, eta orduan, zuk, balin badak, handik bi egunetara, haktua, ikusten balin baduzu nonbait idatzita, eta balin badakizu zer den, horrek esan nahi du, kronikali online zaudela. Ze, nola jakingo zenuke bestela haktua. Haktua ez da zagutza orokorra, ez da telesail bateko zerbait, ez da liburu bateko zerbait, da, online sortu den zerbait, eta zuk hori ulertzeko egon behar duzu, 24 orduz sareetan. Orduan, ulertzen balin baduzu, zaude Chronically Online. Dala oso kontzeptu graziosoa, ze Chronically Online kontzeptua ulertzeko, egon behar zara Chronically Online. Bai. Da pixkat automerien da bat, Hori da. Orduan, ulertu duzue? Bai, inigo? Gutxi gora era. Vale, ados, Chronically Online hori da bat. Eta Chronically Online ez egoteak sortu diezazuke FOMOa. FOMO dela fear of missing out. Sentitzen duzunean. Bai, gaur azaldu digo izan, nik hori banekien. Banekien baina. Nik azaldu nio, bere garaian. FOMO da... Batzuta nuken. Vale. Ze duela bi astere uste eta irek azaldu zidala, eta berriro azuta nuken gaur goizan esan, I need reminder pixka. FOMO egiorrezu FOMOa, Bada, fear of missing out. Hau da, beldurra ematen dizula, zerbait ona galtzeak. Adibidez, zu zaude zehar honekatuta, gaur ostegun arratsaldea da, zehar honekatuta zaude. Eta lagunek esaten dute, pintxopotera joango gara, eta gero afaltzera joango gara. Eta zu leherrinda zaude eta ez duzu jun nahi. Baina pentsatzen duzu, ama, eta zerbait mega graziosoa gertatzen balin bada, eta gero urrengo astetan lagun guztiak ari badira aipatzen, urrekoan pintxopotean ez dakiz zertzakize gertatu zen, eta zuetzaraan egon, nola sentituko zara? Kriston pena emango dizu jakiteak momentu hori ez duzula bizi, ez? Beraz, joaten zara pintxopotera, naiz eta leher egin egon, ez duzulako, beldurra ematen dizulako, gertatu daiteken hori, ura galtzeak. Orain, bai, FOMO ulertuta? Vale. Bastante komuna da FOMOa, esan berra dago. Nik uste peti gertatu izan dela, baina guain jarri zaiola izena horrei, basicamente. Zergatik erosten ditu? Zergatik erosi zituen jendeak duela 623 egun Entol Sarmientorako sarrerak? FOMOaren gatik. Ez dakizu, bi urte beranduago, taldea oraindik gustatuko zaizun. Ez dakizu lanean egongo zaren ala ez, oporretan. Bizirik egongo zaren. Ez dakizu Tokion bizitzen egongo zaren edo abaltzisketan. Eta hala ere sarrerak erosten dituzu mundu guztiak erosi dituelako eta 3 minututan agortu egingo direlako sarrerak eta orduan zuk esaten duzu. Nik ekitaldi potolo hau beken egingo dena eta ez dut galdu nahi, ze potoloa izango dela aurre ikusten duzu, baina ez dakizu ziurrenik, FOMOak bultzatzen zaitu, sarrera horiek erostera. Loteriarekin gertatzen da, bai? Hori edo nora, eta hemen erortzen bada, eta hemen erortzen bada. Loteria da, FOMO erraldoiena, de original FOMO. Bai, oso ona. Eta zenbaki ikusi badut, jendeak zenbakiak memorizatzen ditu. Jendea ez da gai, zure telefono zenbaki ikasteko 200 aldiz deitzeko hilabetean, baina gai da, taberna batean, loteria zenbaki bat ikusi, eta ja bizitza guztirako gogoratuko da zenbaki horrekin. Inigo, zer pasatu zaizu horrekin? Pues nik ez du loteria erosten. Ez, baina nik aitortu behar dizuet, ni gaur egon, tabernetara sartzen ez, tabernetan loteria egoten da, eta eskua jartzen dut zenbaki hori estaltzeko, ze ez dut jakin nahi, egunero joaten nahi zen tabernako zenbakia zein den,
ze ez daukat erosteko asmorik, baina gero taberna hortan tokatzen balin bada, esango nuke, Goiuri, ze tuntuna zean, egunero zaude egoki tabernan kroketak erosten, hemen dago zenbakia, eta ez dezu zenbaki hau erosi zen, nik ez ditut zenbaki guztiak erosi nahi. Eta edo ez dut parte hartu nahi honetan, baina hemen tokatzen balin bada oso gaizki sentituko, ze egunero etortzen naiz taberna hontara. Orduan ez dut jakin nahi zenbaki esan dain. Ez da bat ere egokia izango. Pixka gehiago sakontzen, tabernariek edo dendariek hartzen dute bere dezimoak edo kapikua bukatzen direnak edo oso erresagoa izateko bezerok memorizatzen. Bai, hori. FOMO. Bueno, eta zergatik hasi gara FOMO azizketan? Spotify rapea dagolako hype egiten. Bai. Baina aldaketa bat egon da, orain torri da, zera, aurrikuspen, prevision moduko bat, ze pasada. Hau da, Chronically online gaudenon urteko ekitaldia. Bai, Chronically stressful gaudenok egin dugu iriki Spotify ikusi zaize rap eta itxi ezkenolako denbora horretarako. Nien ez hori. Pentsatzet arrakusor ez dela, parreza izalako. Spotify Wrapped jartzeko testimuru pixka bat da Spotifyek urte bukaraldea, hau da, aste honetan edo urrengo astean, ja erortzea dago, atatzeitu zure Spotifyko datuak. Zure top 5 kanta entzunenak zen izanean aurten. Zenbat minutu ontzean musika entzuten, zenbat minutu ontzean podcastak entzuten, zen izan dan zure podcast entzunena. Olako datu pilua. Eta, karo, hori da, akontezimentu handi bat, niretzako behintzat, samerra dago, bastante kuriosidade sortzitena, eta aukera aukiet Apple Musica pasatzeko, eta askoz obvia da Apple Music Spotify baino, eskutxa aldetikan, eta nahi izan dut Spotifyen gelditu, Spotify Wrapped bakarrikan, ze FOMO mateit, ez eukitziak Spotify Wrapped bat, eta nahatelako ikusi nire Chronically online. Wow. Eta nire datuak, eta bai, ala xerea. Apple Music ez konsumitzeko arrazoi bakarra oraintxe, da Spotify Wrappa. Bai. Ala xera, barkau, hori naiz. Oso guapo da asuntua. Sartu horretik horregatik galetu dut lehen. Ja dago? Ez, no? Ematen dizu aukera 2022ko eta 2023ko zure wrappak. Eta karo, jendia saiatzea manipulatzen. Galdu egin zait, eta orain ezin dut entzun. Bai, Luisa horta da, kasu. Ze horrekin ere gontze pixkat polemikia ez, datuak hartzen zituzten hasiera batean iraia bitarte. Hori da. Eta horten esan dute saiatuko zirela beranduago ere... Eta jendia pilua saiatzea manipulatzen, bere Spotifya, igual, gau osua musika reproduzitzen lagatzeu, hola, minutos eskutsa tope askara, tope guaia zea. Horrekiko. Baina bai, jendia, igual regetoia topentzun dezu, eta nahi hori eskutatu eta orduan astezea ez tegiz zentzuten pilua, baina ez nahi, bakarrikan zure Spotify urraptan ez azaltzeko nasuin hori. Osa, jendia benetan, nahiko preocupantia da, baina errealitate bada, eta Twitterren eta Chronically online gaudenok bakarrik aldegu lertu. Aizu Arkakuso, Iruñaren eguna dator, Nafarroaren eguna, akueduktua datorkizuen Naparroi, ze bizi moduz, gizalarru. Gaur Iruñera, noa, bide batez, Arkakuso. Zaldiko maldikora? Zaldiko maldikora, noa, bai. Sandia dela leku bat oso guaia. Bai, Iruñeko leku asko bezala. Baina, bihar izango dugu Iruñaren eguna, ez Iruñeren eguna delako maiatzaren 22an. Bazpada argituko dugu. Eta datorren 3an, zuek agian ezagutuko duzu gehiago, Euskararen eguna bezala, baina hemen guretzat da Nafarroaren eguna. Eta haze kasualitateak ez dira existitzen entzule. Justo Nafarroaren egunean jartzea Euskararen eguna. Baina, lingua baskonum, lingua navarrorum. Zeharraroa, Euskararik gabe, Nafarroa. Nik hemen zalantza badaukat. Napar Euskaldunon, banaketa egitea oso zentzuzkoa da, baina nik badakit UPN-eko jendeari min egiten diola edo raskatzen diola pixka bat Euskararen eguna eta Nafarroaren egunaren arteko lerrokatze hori.
Baina zure adidez ere bai Iruñe, hor galduta nago. Ez. Ados. Osea, nik abestiarekin bat nator. Horregatik, esan dut, napar euskaldunok, edo napar jatorrok, edo naparrok, ontzat ikusten duzu bateratze hori, ez da, ados. Beti horrela pentsatut, baina kontrako ulertzen ari nintzen, da epa, hemen igual zerbait ez dut ulertu. Ez duguna ontzat ikusten bakizu zer den. Zer da? Alde batetikan, Nafarroa 3 zatikatzen duen lege bat egotea. Hau da, la ley del bascuence. Eta hori ez zaigu gustatzen. Eta ere ez zaigu gustatzen Iruñeko kasuan, aurreskolak ere euskaraz gutxi egoteak, eta aur askok eta askok euskaraz aurreskolara joateko aukerarik ez egotea. Horregatik, datorren, uste dut, 11, atxaleko 5:30, Nafarroako parlamentoaren parean egongo da manifestazioa. Ja, sartu dut, ez nuen pentsatua sartzea, baina ja jarri garela oso garrantzitsua delako. Adibidez, orain ni bizi naizen auzoan Donibanen bakarrik gazteleraz dagoen aurreskola daukagu, eta ez dago euskaraz aurreskolara joateko aukerarik. Ez dago, hortarako aukerarik, eta ez dago ere, Osasunako nesken etxeko partiduetara bilabesaz joateko aukerarik, Iruñe. Hori da. Hemen, aldarrikapen batekin nator. Osea, ikasturte hasieran, denboraldi hasieran, badakizue Osasunako neskek lortu dutela nire familiak lortu ez duena, ni gorritxoa izatea. Ze ni, Eireren aita bezala, ni naiz atletikekoa. Egurra. Bueno, nola, barkatu, Eireren aita eta Eire bezala. Bueno, es que Eire atletikekoa zenik ez nekien. Orduan, joan naiz a lo seguro. Es que Fife tío. Fife furbo. Fife fomo. Amatxo maitia, amaika ikusteko jaioa garela banekien, baina, hau, amaika baino gehiago ikuste da. Gogorra. Balago, gero, euskureta edo euskal kultureta... Euskal kultureta giro honetan, futbolzale pilo bat. Azken nik gauza dakat. Euskal kultureta naiz, baino horren aurretik lesbiana naiz. Baina horrek futbolarekin zirikusi hauka. Txen. Ojo, bai, claro. Txen. Izan dezaketa oso ondia. Futfem kontzeptu oso. Hori da, San Mames ez, Lezama, eta horregatik nik hemendikan eskatu nahi dut, barkatu Goiuri orain utziko dizut. No grite, señora! Sadarrera bilabesaz joateko aukera dagoen bezala, eta Xoarera nesken partiduak ikustera joateko bilabesaz ere joateko aukera jartzea. Goiuri. Bilabesa, barkatu, Euskal Herri zabalean entzuten gaitu zuenok, eta kaso Iruñe herriaren errealitatearekin hain ohitutatza detenok, bilabesa, autobus, herriko autobusa, hiriko autobusa, autobus urbanoa edo deritzon hori. Bai, Bilbobus, Daibus... Bilabesa. Hori da, la bilabesa. Eta kontua da, nik denboraldi hasieran bideo bat egin nuela TikToken eta Instagramen, eta de hecho, komentario pilo bat jaso nituen, like pilo bat, komentarioetan Iruñe herrikoa etzen jendea ere, en plan, komentatzen, geroz eta jende gehiagoren gana heltzeko pilo bat partekatu zen, eta sare sozialetan partekatzean, aipatzen dituen Iruñe herriko mankomunitatea, Iruñeko udala, berez tasoarez dago Iruñeko udalan, pero, agian zer presioa egin zezakete, Nafarroako gobernua kirol departamentua eta gazteria. Eta azkenean, agian, eta inkluso berdintasuneko alorra. Eta, total, inorketzi dela... aipatu behar dut Nafarroako gazteriatik santziatela saiatzen ari zirela nolabait hori mugitzen. Baina, oraindik ez dute zer jaso nuen gauza bakarra izan zen Iruñerriko mankomunitatearen DM bat, Instagram bidez, nik aurretik instantzia bat sartu nuenean, instantziaren erantzuna, hau da, erantzun ofiziala, not found. Baina,
oso haserrenago. Oso haserre egon naiz orain arte ez nekielako nola eman oihartzuna gertatutakoari. Eta bueno, mankomunitatekoek, hola, azkar laburbiltzearren, aipatzen zidaten 2010ko froga piloto bat jarri zutela Bilabesa eta Soareraino 2010ean ni joaten nintzen nire lehengusina ikustera Superligan jokatzen zuenean Lagunak taldea, Barainaingo taldea. 14 urte pasatu dira ordutik, bai jendartea eta baita emakumezkoen futbola pilo bat aldatu da, orduan ez dut oraindik ulertzen zertara etorri zen 2010ko proba pilotu hori aipatza. Baina, bueno, total, nik erantzun niela, ea norekin, hola laburbilduz, ea norekin harremanetan jarri behar nuen, Iruñerriko mankomunitateak, Bilabesa zerbitzu bat jartzeko, eske gainera ez nuen linea berezi bat eskatzen. Baizik eta partidu egunean, pues ordu bete lehenago eta ordu erdi lehenago Bilabesa bat egotea zentrotik, pixkat lanzadera moduan egiten, eta gero bukatzean beste pare bat zentrora bueltatzeko, ezer gehiago. Osea, joaten zara sadarrera eta badituzu ez dakizen bat linea. Eta berez enmarkatuta kotxea ez erabiltzeko. Hau da, gaur bertan, okerrezpan nago, ze futbola zuek bezala jarraitzen, baina realak gizonezkoen taldea jokatzen du Ajaxen aurka, ez da? Bai, jaiztioak sortu. Amara guztia itxita dago. Ezin du, biztanlek ezin dute jun, ikastetxeetatik aurrek lehenago atera behar dute segurtasun kontuagatik. Ezin da ibilgailurik mugitu bertan istiluak sortu dira esan da bezala, baina ez daude bi autobus, emakumezko neskak ikusteko Taxoaren Iruñerrian. Bueno, eta Zubietara berdin. Bai, Zubietara berdin, hori da. Orduan, hemendikan aldarrikapena, aurrekoan egin nuen aldarrikapena ere Euskal Herria irratian, baina, ez du galdetu nienean norekin hitz egin behar nuen, eurak, zerbitzu hori jartzeko, ez? Osea, ja, oinarrizkoa da, zen ikuste dut, neska eta emakume asko joango ginatekela ikustera. De hecho, petatzen da parkina, eta eske, azken geldialditik autobusak gertuen uzten duena Taxoarera, ordu erdiko oinezko bidea dago, poligono bat zeharkatuta, eta orain hotzarekin, pues, ean ortoan, eta gainera badago bizikletaz joateko aukera, baina dago nahiko traketx, eta pixkat arriskutsua. Orduan, zer nahi dugu? Osasunako neske partidoetara, Bilabesaz, joan. Garbi geratu da, eta aldarrikapen horri azpimarra egingo diogu. Baina arkakusa agurtu horretik, zalaparta edarra egon da, Euskal Herriko Unibertsitateko hauteskundeen arira, eta, bueno, nola arkakuso ikasle hoia den, eta saltxera bat ere bai, bere ikuspegi edo analisia egin nahi dugu. Bai, eske flipatzen ari naiz egia esan, nolako jaleoa montatu dez, nire ikasle garaian ez genuen ez bozkatzen ez ezer, eta de hecho atera dira ikasleen parte hartze datuak, eta noski aurtegoak hobetu direla, aurreko urtekoak ez diren ez da 100% parte hartzera iristen, orduan, bai iruditzen zaidala ere alde horretatik interesgarria analizatzea hauteskundeen emaitzak kontuan hartzerakoan zenbateko parte hartze tasa egon den orokorrean eta baita ikaslei dagokionez ikasleengan ez dela oso altua izan, uste dut okereztuan nago 14% inguruko parte hartzea egon da. Ez dakit, niretzan nahiko signifikatiboa da, sareetan eman dute kainarekin. Egia da, aspaldi ez zeudela bi hautagaitza, orduan egon da pixkat lehia politiko interesgarria, eta bueno, lehia politikoa baino gehiago, pues ez dakit lehen errektoretzan zegoen taldeak zeren beldur
zuen, ze erabili dituen olako trikimailu zikinak eta joku zikinak, pues, zer estali nahi zuten, ze interes zituzten oratzean, baina, bueno, emaitzak argiak dira, eta aldaketa egon da EHUko, UPU-eko errektoreetan, eta, bueno, hemendikan zoriondu nahi dut Estitxu Garai, izango dela Bizkaiko kampuseko errektore orde berria, okerrezuan nago. Eta bueno, hemendikan deia, sare sozialetan jarri duan bezala, mesedez ukatzea ertzaintzari kampusetan bere bolara ibiltzeko eskubidea ez, baina lehen adibidez nire garaian, zen errektorea edo errektore ordea baimena eman behar ziona ertzaintzari kampusean sartu alizateko. Así que hemendikan mesedez hori izatea lehenengo gauzetako bat. Hori baino gehi ere bai, bueno, niguen dela 2 urte arte honaiz bertan ikasten ere bai, eta baseon mural bat beti pintatzen zuena hainbat eragileek, behaien mensaje jartzeko, behaien mensuak, eta ja iritsi puntu bat, segurtasuneko pertsona bajarri zuela mural horren parian, ja... Deltak. Bai, hori da, deltak. Osea, beteta zeon unibertsitatea delta horiekin, osea, exagera. Eta kamerak. Osea, zeuden kafetegian sartzen eta igual 3 zure partiko paseatzen, eta osea, unibertsitate baten. Ez dakita. Xabi Tolosa, egunon. Egunon. Jo, ni da hainbeste denbora pasada unibertsitatea utzi nula, ni ja guztiz galduta nago, nahi zenteatu ere ze pasadan, errektore. Jaleo egon da, Bai. Egia da ni hemen Marrien, nahi zela enteatzen asko. Kontuak eta dena. Zaude Madrilen, PSOEko Madrilgo buruak dimititu duen horretan, beste zartaz ez da izan. Madrilen, Euskal Herrian ere, azte txapa ematen ari diren horrekin. Euskal Hedabideak egun osan Madrilgo PSOArekin bueltaka. Badakizu, hemen kapitala, Espainiako Erreinuko kapitala da hemen gertatzen dana, denak entatu bertzate hemen gertatzen dana, zordun bakizu. Eta ze hona ura, ur goxoa, hemen daukatu. Hemen, Marriliko ura, probatu bat. Probatu ez duzulako, Xabi. Zer? Iruñerrikoa frogatu ez duzulako. Probatuta, bai, goxoa da, bai. Iruñerriko ura desente goxoa da, Donostiako ez bezala. A ver, es que ni sumaikoan ez, eta sumaian kristo nola hori bai. Desala horakin ikez. Nik esan duke, Tolosan ura ez dala beste munduko gauza. Baina, Amarozko auzora gerturatze balin bazea hor badago iturri bat, mai? Onena. Iturri hori oi bai da. Oso osasuntxua eta lotura iten dezadarrekin. Ni proba den urronena, jakan. Jakako grifokoa. Earra. Grifokoa, jakako grifokoa, Earra, Dios. Ona. Alare, nik barkatu unibertsitateekin bukatzeko gauza bat esan nahiko nuke, eta da, claro, nik bukatu nunan karrera orain dela urte batzuk, ez dut esango zen bat, baina batzuk, eta deitu ninduten hitzaldi txiki bat emateko, bastakit 2013 inguruan horrela junintzen, dela da honeko 11 urte pasa dira. Eta atxonduta sentitu nintzen, enun gaina obrak eta izan ziren Leioako kampusean, eta enun ezer... Bueno, obrak noiz ez dira egon Leioako kampusean. Bueno, hori ere egia da. Baina enitzen kapazau aurkitzeko nuntzegon zer, eta sentitu nintzen, esan ez, mundu hau jaztan nire mundua. Eta nire bihotza pixkat txikitu zen, egia esan. Claro, zuzara old school liburutegira, oza, zeudenean bi maia, ez? Bai. Jo, zartuta dagoeneko. Ai, bueno, hori izan nire aportazio bakarra. Barkatu, moztu zaitu. Ez, lasi, Xabi, ez. Urari buruz hitz egiten jarritu dezakegu, ez dela? Ez, mesedez. Ez. Nik atera dut gaia, baino ez, mesedez. Listo. Uraren ondo. Xabi Tolosak sekzio aparta prestatu du. Bueno, eire etorri da, gurapaz hitz egitera, eta geratu da gurekin. Arkakus etorri da, bere gauzeta hitz egitera, eta geratu da gurekin. Xabi Tolosaren txanda iritsi da, baina denon txanda ere bada. Hala ere, sekzio apartan nola den oso sekzio integratzailea, kareta honek edo sintonia honek balioko du, hemen gauden seiok Xabi nolabait barne biltzeko.
Bai. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Barkaia zu hemen denak dantzan, eta Eire Maia gaztetxeko barra helduta, Zamiela basun eskauta, eta zea hortxe. Ez que horreko kotxea teatzen nahi zan, hemen kristalete ikusiet eta nintzapetatzen, ze kotxe, guapua. Azpeitiko Zamiela basun, Zumaia nola da? Zer? Azpeitiko Zamiela basun. Zer da hori? San Miguela basoan, Zamiela basun. Zumaia nola izango zen. Edo kelerra etezue. Estrella. Estrella? Askorataz, estrella. Herri bat galdu da. Ez, estrella errado. Baina, hombre, ez dakiz, no? Bueno, ni oso bolda. Hemen beti, kelerra beti dan da, militantziagatik, ez horren gatik. Ez. Bueno, gaztetxean, mahu, pero no me liaria. Mahu. Bai. Mahu oso madrileko da, ez, Xabi? Normalian. Bai. Hemen mau dago pixkat buruka mau gorria eta mau berdearen artean. Ni berdearen aldeko naiz, klasikoa, eta 5 izarretakoa da bestea. Baina hori zer da, oso katuzaleak direlako? Miau. Mahu, pero no me liaria. Barkeia zue, baino ni nago... Kronikali online. Mahu, pero no me liaria. Mahu, pero no me... Joder, es que... Sekzio apartaren sintonia jarri dugu, Xabi Tolosak nakizuen bezala beti lantzen du asko bere sekzio apartaren gidoia eta nolabait ardatza. Edukia. Beste kontua da, nik ez dakidela Xabi Tolosak zertaz hitz egin behar duen. Ez dizut esan. Zuru juri badakizu? Imeia bidali du. Bai? Ez imeia bidali bi audiorekin, horiek prest dauzkat. Gaur zaude despistatua, Ez, nei, a ber, ze email. Nun kontatu digu, tipejo honek gortzu. Ez, zertaz. Espamean. Zen majo bada, baino... Harrapa bezala. Ingo ze, harrapa eta erabiltzen hasi naiz. Ez ergean, bumerrake, hartuela kontzeptu gazte. Praktikoa. Nik gaur, gauera bidean, kronikali online kontzeptu erabilingo dut. Ez que oso erabilgarria da. Begia da. Osa, hola bizi naiz. Dakidanaren eta egin dezakedanaren 100% batean. Zara el señor Barnes Txano Morearekin. Bai. Bueno, Xabi, orduan zertzion zuri imeiak non gaurko gidoia kontatzen zenigun. Begira. Sekzio apartaren bidea, no? Gaurkoa. Begira, ez daiko horretzen zaten, baina sekzio apartaren jarraitzaileak, aspalditik jarraitzaileak zeratenok, badakitenok zeratela, gogoratuko zeraten, nola, aurreko denboraldian izan nintzen, salon gurmetean, ifeman, batzizate, korresponsal bezala, azken finean hemen nire ikerlari eta periodista lanak eta egiten, tokatzen zait jutea horrelako ferietara eta ikusi pixka. Horatzen diren entzuleak, Xabi hemen Gorka Santestebanek dio, bai, eta zozketa bat egin zenun. Ta niri tokatu zitzaidan. Bai, hortaz gotzen da, batez ere. Ingo dugu beste zozketaren bat, Ez aztu, a ber, sintonian esaten deten bezala, hau da, ametsak egia bihurtzen diren txokoa, beraz, nire helburua da, zuen bizitza hobeagoa egitea, eta zuen ametsak eta, esan bezala, betetzea. Oraingoan, zein, ze? Txupinazoa bota. Txupinazoa? Txupinazoa bota. Nahiko, uste baiazue, ni jungo naiz, pozik. Alba da, bentsat. Ez, baina nik nahi dudala bota, hori da nire. Zuk nahi duzula bota. Bale, uste nuen esatezuela jendea, nik uste nuen jendea, sekzio aparta, horrela, eta iruñan, ez. Bueno, saietuko naiz, iruñe. Ez dakit lortuko eten, baina, bueno, nire saiegerak egingo ditut. Kontua da, salon gurmet hartan, hemengo Madrileko korresponsal bezala, egon nintzen bezala, oraingoan izan naizela bertan Logistics and Automation ferian izan naiz, eta enpak ere baita. Atzo eta gaur ospatzen den feria bat da, eta izenak dioen bezala, logistika, garraioak,
etiketadoak, eta bueno, horri buruz dijoan feria bat da. Eta nik naiz badakitelako entzuleen artean dagoela jende asko interesatzen zaiona mundu hau. Mundu logistikoak, garraioak eta almazenajea. Nolakoa dan gauza, Xabi, hemen esan duzula zozketa bat egitea, eta proposatu dela Gorkak zurekin bidaia bat trenez. Hori izan zitekela sari bat zozketan. Bale, egin genezake. Nik uste hori esaten duela, berak, behin kontatu nun hemen, koinziditu genula, ez dakit nuntzan, Donosti inguruan edo, eta tren bat hartzeak indoazen biok, eta berak rekonozitu nindun kaletikan esan ziten, ez zuetzi izango sekzioa portakoa. Eta ala ezagutu nun Gorka. Eta tren bat hartzeak indoazen, baina horren fetxe bilen bat ere ondo, eta sorpresa. Bai, hor da, eta itxoiten eginela, behan momentuetan komuner juntzan, eta justo orduntxe etorri zan trena. Eta ni bera gabe aldin nun. Eta... Hostia, Gorka, benetan. Bai. Baina, beak ulertu zuen, oso berandu egin da zen, eta, bueno, total. Gizajua, eske pixagura etortzeanen momentu nola golpetik, maskuriak izin dela gehiago, eta prostata Gorka urte betetzen aizea, eta... Hori da patua, Ostra, bere patua zaintra hori gaten. Sentitzen dut, Gorka, sentitzen dut. Berriz, eskatu nizun marka baina gaurkoan ere berriz eskatzen nizun. Hala ere, amets bat betetzekotan, hola zozketa bat, eta zurekin bidei bat trenean, Xabi, izan daiteke sari handi bat, baina igual, trenfeko zerkaniaz edo aldiriko horietako batean baino, izan marko luke, ez dakit, orain, Instagramen azken aldin asko agartez ezkit, tren ederrak, hola, egurrezkoak, elurretako paisaietatik, kriston kafesnea hor mai gainen. Alo, Harry Potter. Implant Orient Expressa. Adibidez. Bida, hortxe dago. Dira, Imaginatu, bullet train bestela. Geitzen dala trenetik pixa egitera, eta trena galde egiten diola. Alde egiten. Bestela daukagu, zuzketa egitea, Larruneko tren kremaiera adibidez. Zederra. Ideia botatzen dut, hor, bigarren kafeak patrozinatzen bali badu, egin genezake holako zehoz, Bai, eta izango zan la leche, agertzea antxe bapatean peio reparaz, hau kantatzen. Negoen botatzeko eta... Eta kukakoak, Gorkak egun hortan gainean egiten du pixa. Peio reparaz zeinen ederra izango den kantatzen da, Xabi Tolosa bide lagun, Gorka, hori zure ametsa betetzea da. Bueno, edo Zumaiatik buelta Jon Maiarekin, vale. Ez da bat ere mitomanua Gorka Santestarra. Berak eskatzen du eta igual, iritsiko zaio. Bueno, edo, arrun puntara ematen dugu segdilla kantatzera. Uxo mezularia izango naiz, kasu hontan. Sekula santanez bezala. Baina bai, Xabi, guazen mamira. Bai, bueno, mamiarekin segi aurretik, nik proposamen hori hartuko nuke eta buelta emango nioke. Zergatik ez egin bigarrengo kafea noizbait trenean. Trenetikan eta denokola jendearekin, eta izketan. Konexio kontu. Bueno, zehoz egin gileike. Geatu ginen, 3 urte badira ja esan zen dutela, Madrilia etorko zinetela, eta hemendik egingo gendula saioa. Eta horrendik itxoiten nabilo hendikan. Eta gaina hor, Madrida bidian aldatrena aprobetxatu eta hortik. Egin bezakegu saio bat trenetik da horrena Madrietik. Ya está. Horrela, aste osla horrela. Trenaren apatzua hor, interneta. Estela egingo genuke. Bigarren renfea. Hortxe, bai. Bueno, alare, logistikarekin bueltatuta, esan bezala, han izan ditzen, hori, almazenajeak, intralogistika, supply chainari buruz izketan, euskal konpainia asko bazeudelako. Bueno, gauzat esango nuke, merchandising-a ez da izan Salon Gourmeten bezainona. Salon Gourmeten merchandising-a jan egin nuen, eta oraingoan ekarri ditut estresaren kontrako pelota pare bat, eta boligrafoak, eta post-it batzuk. Baina, bueno. Aizu barkatu, estresaren kontrako pelotak ez dira izango zigarai batean oso modan jarri ziren, barruan klon egiten zuten txinatar moduko batzukola giratu behar zirenak, eta horretakoak edo biguen. Munduan zadakana, no? Mitiko pelotak munduan mapa dakana. Horrelakoa. Horrelako posa. Hori. Nere aitonak erabiltzen zituen iktusak eman zionean, gero
indartzeko eskua. Bai. Berez ondo daude, osea. Pastitis plantarra balima dauka ere, oinean hori ere erabiltzen da, hola, teniseko pelotantzeko batzukola borobilduta. Bai. Bueno, orduan pelota batzuk ikarra dituzu estresarentzat, Xabi, oso ondo? Bai, adibidez, igual oparitu diezagukezu baten bat, zure gidoia ez izateak nigan sortzen duen estresa konpontzeko nolabait. Ara, ondo harrapatu duzu. Eramango dizut, Gabonetan gora igotzen naizenean, geratuko da, eta emango dizut. Estresaren kontrako. Gora igotzen naizenean, zen Madrikia geratu zaion, gora igotzen naizenean. Gora, noski, osea, ni hemen nago zuloan. Madriki bat zara, Xabi Tolosa. Eta, eske, ala da. Hori, hemen konklusio batzuketan euskan, esan bezala, Euskal Herriko errepresentazio edo enpresen errepresentazioarekin eta izan ditzen, Basko Grupeko Xabier Azarrozarekin egon ditzen, Adur Softwareko jendearekin, Igarle enpresarean ibilizan, Simon Etxeberria, zer? Xabi Tolosak lana benetan egin duela. Bai, hor da, demostrazioa egiteko, hor dago zuen lehenengo insertoa, pixket hartu ditut elkarrizketatutako jendearen nota pare bat. Lehenengo, jarri. Horrengoan, Landerrekin gaude, Adur enpresako ordezkaria. Kaixo, egunon. Zer da, ze egiten du zure enpresak? Guk egiten dugu softwarea portuetarako. Portua, barkua, merkantziak eta horrelako tresteak kudeatzeko. Xabier Azarrozarekin gaude, kontatu iguzu, zer egiten duzu hemen? Zein da zure enpresare, ze egiten du zure enpresak? Guk enpresa talde bagara, dekuz hainbat delegazio, da geure negozioak garraio zerbitzu orokorrien egiten du, hau da, egiten du maritimoa, zein nazionala, zein almazenak, zein divizio desberdinak ditugu, da enpresa desberdinek, Espainia osoan, da bai beste herrialde batzuten bai. Bueno, hementxe Xabi Tolosaren lana. Lana egin dula? Bueno, lantzatu. Xabi ari zela hotxa jartzen beste personaje batzui. Ze gaitasun hori badauka. Baina azkeneko honek zalantza sortu dit. Ez enaiz ni. Serio jendearekin izan ditzela. Benetan lana egin duela Xabi Tolosak? Xabi, beste baterako, igual, teknikoki ere, zu bezalako tipo bat, ahots pixka bat sartu zaizu zaratan. Barkatu, baina eske, bakizu segurako feria da, bakizu zenbat soinu dagoenan inguruan. Bueno, urrengo batean, aurrekontua pixkate zeatuko dugu, baina norbait bidali mugikorrarekin grabatzera. Adobe Enhance. Vale, pues adibidez hori dago erabiltza. Bueno, eozen moduta, esate dizuet, soinu asko zegoela, ze gainera, zeuden robot pilo bat, etiketatzaile pilo bat, laserrarekin gauzak inprimatzen zituzten gauzak, inkluso ikusi nun, kart zirkuitu bat bezala, baino karretila elevadorekin. Osea, benetan, bastante itxurosoa dena. Eta gero Oskar Zubiren idazkari bat ere antzebilen, Oskar Zubi, bakizue, Oskar Puente. Oskar Puente. Bakizue, infrastrukturak eta... Wow. Horreko itela lana. Ematu unez behintzat. Bai. Bueno, hori esatizute, soinu askota bazebilen. Baina, saiatu nintzen, jendearekin izketan, aprobetxatu nun logistikoki ea sekzio apartan nola hobetu daitekeen. Eta hemen daukau bigarrengo insertoa, pixkatola jendearen gomendioak eta sinopsi txiki batean sartu ditutelako. Bale, eta nire galdera, zuk ezagutzen duzu sekzioa aparta? Noski, ez dut sekula galtzen. Eta zure softwareak lagundu dezake sekzioa aparta hobeago izaten? Ez dakit. Nik esan zuke logistiko gioena dezula optimizatzea nola planifikatu eta nola diseinatu zure saioa. Automatizazioak gero onurak eta jaso ahal izateko, eta zure kasuan ez dakit posible lan egitea horrelako inbertsioa hasieran eta gero gauzak urrutira begira, a medio largo plazo, erraixago aterako dira, automatizazioari esker. Hor badaude elementu batzuk ez direla batere mugikorrak eta hor mugimendu pixkat gerko genuke, ez? Dantza pixkat egin. Xabi. Zer? Umetan erremerre izan zinen? Umetan? Erremerre izan zinen? Zer da erremerre? Egea, hola... Bai. Ez, ni ez. Horrela! Oso ondo ateratzen zaizu, erremerrea. Ez, baina, naizela ni, a ber,
A ver, Tolosako tonua, a ver, ez dago, nola a ver. kendu. Elkarrizketatuetako bat, nire anaia da. Bikia. Ostras, Ez da Ni- bikia. nik gauza desango ez. Lander izena du hori da. Nik enuke aposturik egingo, hau da, nahi izaten didazue, entzun ditugun ahotsu guztiak Xabi Tolosat dira, enuke Ez. horren alde apostu egingo. Baina batzuk Entzun bai. ditugun ahots guztiak ez dira Xabi Tolosa, horren alde ere enuke aposturik egingo. Osea, ez daukat bat ere ziur. Claro, baina ber, ni jendearekin hitz egin dut. Hau da pixkat sekzio apartaren magia. Magia, hortxe, Inigo esan du, magia. Ezin diogu ukatu, Xabi Tolosari lan egin duenik. Ze izan egiazkoa edo ez, hor lana badago. Lana dago, eta nintzen eta jendearekin hitz egin nuen, serio naiz, osea, hain atxun nintzen, stand asko ikusi nituen, jende askorekin hitz egin nuen, egia da batzuk erderaz erantzun zidatela, eta erabakidet nik hori aldatu eta euskeratzea. Hor harrapatu nauzue. Baina hori iritzeiteako bat izan da. Baina hori iritzeitean hain interesgarria, ze kontatzen zidaten gauza bat da, nola pixkat automatizazioak nola funtzionatzen duen. Eta nire kasuan, esaten du, sekzio apartan egin behar dela, bai, lan garrantzitsu bat, baina gerora fruituak ematen dituela, optimizatze prozesu horri esker. Eta, bueno, eritu zaiten, oso gomendio honak eta eman zizkidatela. Eta, bueno, pues hori... Ni zalantza noa, bost guztiak Xabirena dira, porque galdera batean zegoen eta sekzio apartak lagundu ezak zure enpresari ezak zer, eta erantzuna ezezkoa izan da. Eta Xabi Tolosa izango balitz, Claro. seguro baiezkoa erantzutzen. Hori da. Ja, hori logika posiblea da. Ez dakit, egia esan edo ez esan. Ez dizuet esango, da horretziko dugu, Inigo esan duen zela, magia ziko dugu. Vale. Baina, bueno, hala ere, entzuleen artean, azken fin, hau, haientzako egiten dut, zuentzako ere bai, baina entzuleentzako, zuek soluzioak eta behar balin badituzue, zuen lanean, edo zuen enpresan, edo industrian edo lan egitea balin badituzue, segimenduak, almazenajea, logistika, garraioak, hori denari buruz, hemen gomendioa Logistics and Automation feria ondetara gerturatu zaitezkete. Bueno, gaur, oraindik badaude, igual denboa ematen dizue. Trenean, claro, bai. Trenean hartu eta bertara ifemara gerturatzeko. Eta, trazabilitatea, robotika, automatizazioa, esan bezala supply chainak eta sektoreko tendentziak eta jarraitzeko aukera ona duzu. Iruñe, ondo zaude? Ondo zaude Iruñe. Barrez lertzen ari da, oxigenorik gabe geratuko da, 5 segundu barru. Ui, ara montatzen. Seguro pentsatu dula txiste bat, automotion hitzarekin horrelako zerbait, bere buruari kontatu diola, eta ezin dela gehiago. Galdu dugu dagoeneko Iruñe. Iruditu zait, hain fantasia pentsatzea, Xabik jarri dituela, hautsu guztia. Ez. Baina, existitzen, Xabier Azarloza, Basko Grupekoa, Xabier Azarloza, beiratu interneten. Nola, azkar gorta o Aztarloza? Azarloza, Xabier Azarlozarekin izan nintzen atzo izketan. Xabier Azarloza. Jartzen dezue, eta hor dago. Logistic Director General. Esan dizuet, baietz Basko Grupeko zera ordezkaritako bat. Osa, zuzendari, sekulako oso tipo jatorra benetan, eta gomendio asko eta mantzizkiten. Eta nik audioan bidali dizuetena izan da, sinopsi bat, nik ezin jarri hemen lanen orduak eta orduak ibili dintzen, eta elkarrizketa brutuak dauzkat, ez da izan minutu dauzkat brutuak. Jarri dizuet, horregoan Landerrekin gaude, Adur enpresako ordezkaria. Zer da, ze egiten du zure enpresak? Guk egiten dugu softwarea portuetarako. Portua, barkua, merkantziak, eta... Hori, hau da, Lander Tolosa. Lander, eske nik ez dut esan ze Lander dan, eta da Lander nire naia. Ez dut abizena esan. Baina egia da, bea antzegun kasualitatea, bere enpresak, esan bezala, softwareari portuetako eta softwarea kudeatzen dute, eta kasualitatea antze bilen. Eta nire bilen lanean, eta bapaten ikusten dut, Lander zeiten ez du hemen. Akaso hemen da Lander Tolosa gurekin?
Ez Lander Tolosa existitzen da, Existitzen da. Bai, Iñigo gezotzen du gainera. Lander Tolosa, hemen aldao. Está Googleen agertzen en la da, Lander habitación Tolosa. con nosotros. Nik Lander Tolosa, beraneia ezagutzen dut, Xabiren anaia. Egiazko pertsona bada. Vale. Izkera ere hori izan liteke, aspaldin ez berarekin egon, baina izan A ber, normala da, anaiek izan da oso abotxa antzekoa dukitzea, fiziko gire badaukagu antzekotasuna, eta hortan, baino horregatikan, esatizuet, dena, ez dakit nola sentitu, nerekiko daukezuen, zera, ez dakit, ireinduta sentitu beharko nintzateke. A ber, Xabi, hau da, nik txikitan ere logela edukitzen nuen guztiz desordenatuta eta amak esaten zidan txukuntzeko eta ez nuen txukuntzen eta beti etortzen zen hori esatera eta ez nuen txukuntzen eta halako batean behin ja bronka botatzera etorri zen nik ja txukunduta nuela eta beak aurre ikusi zuen ez eta orduan bronka botatzen hasi zen eta nik esan egon baino bida, si txukunduta dago eta bronka botatzera izera eta esan zidan, kara, ber goiuri, oza, azkeneko 15 alditan txukuntzeko eskatu eta ez baduzu txukundu, 16garrenean pentsatuko dut ez duzula txukundu, Xabi Tolosa, azkeneko 23 sekzio apartetan ez baduzula nik egin. Ze? Baino... Mesedez. A favor bat. Mesedez. Iruñe, salbat nazazu. Eta da, ni nago fantasiatuta. Osea, iruditzen zait, horrela egin baldin baduzu, eskeda fantasia hutsa bat, pentsatzea eta testu inguratzea. Testu inguru zehatz batean, osea, me encanta. Iruñe, badakizu zein den fantasia? Zaten fan. Ordan, nahiago dut hori pentsatu, eta ez, egon zinela, hor, izaten direla horrelako feriak eta horrela pixkat aspergarriak, eta ere gehiago, merchandising-a ez badago oso, ni egon nintzen behin fiturren. Eta bueno, menudo show, Hombre, fitur guai da. Gauza izango izuet Iruñe, honena da jakin edo ez, alegia, ez duzuela inoiz garbi izango, hau fantasia izan zen, edo den, ala ez, egia, ez, hor airean geratuko da, sekzio aparta, horrelakoa da. Hau ez du argituko, bai, panfleto batzuk ekarri ditu Xabi Tolosak. Eguerdiko 12 bueltan ditugu, Eire Maia Manterola, datorren astelen erarte. Oida. Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegun erarte. Aio, plazeroa. Goiuri ez izarandia zubiar arte. Bai. Eta zuek, Xabi eta Iruñe, datorren ostegun, eta horrengo arte edo. Uzet Iruñe ostiralen ikusiko dugula Durangon, Xabi dagokionean. Muxu asko denoi, zaindu pilo bat entzuleok, bihar hemen, goizeko 11:05 bigarren kafea, naiz irratian orain, informazioaren txanda, zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.